Joan den astelehenean zabaldu zen, aprilaren 8an gertatutako eraso matxistaren albistea. Adin txikiko emakume tolosar batek salaketa jarri zuen 27 urteko gizonezko batek Ibarrako etxebizitza batean eraso egin ziola leporatuta. Gizonezkoa atxilotu eta espetxera eraman zuten. Erasoa salatzeko elkarretaratzea eginda astearte iluntzean Tolosako plaza zaharrean. Bertan, hainbat herritarrekin batera, mugimendu feministako kideak, Tolosa eta Ibarrako udal ordezkariak eta Gipuzkoako Foru Aldundiko berdintasun zuzendaria den Miren Elkarrezta eta Batzar Nagusietako lehendakaria den Eider Mendoza elkartu dira. Denek irmoki gaitzetsi dute erasoa. Beste eraso sexista baten aurrean gaudela eta erakundearen eta ordezkaritzan irmoki salatu egin behar dugu horrelako eraso sexista eta eraso sexista guztiak. Berriro ere kontzentratzen gara gizartearen aurrean, irudi nolabait edo bateratua ere bai, erakunden artean eta erakusten dugun irudi bateratua, eta batez ere biktimari nolabait gure babesa adierazteko modu bat ere bada, horrelako konzentrazioak eta egitea. Bestalde esan beharra daukagu, erakundeok eta jarraitzen dugula indarkeriari aurre egiteko nahian eta horretan eta hainbat ekintzak eta garatzen ari garela, hoien artean hain zuzen ere, ikusita gainera inguratzen ari garela Udasasoiko herriko jaiegunetara, udalerri osorako izango den eta erantzun publikorako protokolo harmonizatua eta estandarizatua udalerri guztientzat. Udalerri handi zein txikientzat tresna bakarra izango dugu, eraso sexista hauen aurrean eta erantzun egoki bat emateko eta erantzun bateratua emateko. Ibarrako udaletxeanekin harremanetan jarri ginen eta aho batez erantzun publiko hori emateko aukera izan dugu, ez? Erabateko errestasunetik, bai Ibarrako udaletik baita ere Ibarra eta Tolosako emakumeen taldetatik ere, ez? Nik pixka bat zerbait azpimarratuko nuke ez dela ia hilabete elkartu ginela plaza hontan bertan beste bortxaketa bat salatzeko eta agenda politikoetan lehentasunezko gaia izan behar duela izan. Ze arazoak gizartean daukagu, evidentea da herrian gertatzen ari dena, ezta? Zitzaidun irakurketa, berriz salaketa eta guztiok bat egin behar duen burruka izan behar dula eta nolabait elkartasuna adierazi biktimai eta gizartea guzti honen jakitun eta bere egin behar duen arazo honekin aurre egin behar daukagula, ez? Gure elkarteratzen helburua da erasotutako emakume horri gure apoio guztia ematea, esatea ez dagoela bakarrik, gu hemen gaudela, eta gure helburua da halako egoerak berriro ez gertatzea eta salatzea importantea dela. Bakarrik ez dagoela adieraztea, babesa sentitzeko, eta gero gizonan aldetikan baita pixkat manifestatu behek identifikatu beharra daukeala, lanketa batin beharra daukeala, eta gizonak baita arazo bat daola jakinaraztea, behek identifikatu beharrekoa eta behaiek buelta eman beharrekoa, eta horrek lanketa bat eskatzeula, ez?